Basoan, animaliek bilera bat egin zuten. Oso kezkatuta zeuden. Oso negu gogorra zetorrelako. Eta prestatuta egon nahi zutelako. Animali batzuk batzarra zuzentzen ari zen lehoiarengana joan ziren. Eta oso kezkatuta zeudela esan zioten. Laster, negua etorriko da. Eta elurte gogorrak egingo ditu. Eta babesteko etxerik ez daukagu. Hori konpondu egin behar da esan zuen lehoiak. Denok ados jarriko gara, etxerik ez duten lagunei etxea egiteko. Negua bertan daukagu eta gauta egun lan egin beharko dugu. Gure kobazulotatik denbora luzean ezin izango gara irten eta. Zuhaitzak mozteak lan asko emango dugu eta horrez gain janaria aurkitu eta gorde beharko dugu. Ni lo egongo naiz denbora gehiena. Nik ez dut inorentzako lanik egingo. Nik badaukat kobazuloa, eta nire gorputza babesten duen hile ederra, bero egoteko. Nik denentzako bananak bilduko ditut. Esan zuen tximuak. Nik adarrak eta enborra moztuko ditut. Eta nirekin okila etorri daiteke, esan zuen kastoreak. Kastore eta okilaren laguntzarekin oso azkar bukatuko dugu, esan zuen enbor gainean eserita zegoen axariak. Okila berriz, kaso handirik egin gabe zegoen, zuhaiz baten ondoan. Eta haserre erantzun zuen. Aizue, nik nahiko lan daukan nere etxea konpontzen. Haizeak aurreko egunean bota egin zidan eta ikaragarrizko iskanbila sortu zen. Eta lehoiak esan zuen. Horrela jarraitzen badugu negua etorriko da eta gu ezer egin gabe egongo gara. Gogoratu, elkartasunean dagoela indarra. Denak elkartu eta lan eginez askoz gehiago lortuko dugu. Okilak esan du bera bakarri lana egin nahi duela. Horrela ezin da ezer lortu. Hala ere, denan artean adostutakoa gutxi batzu bakarrik egin zuten. Denbora pasatu zen eta egun batean elurra gogorra hasi zen. Eta orduan, animali asko janaririk eta etxerik gabe gelditu ziren. Eta hotzak eta gosez hil egin ziren. Eta okila, hartza eta beste animali batzuk bat ere indarrik gabe gelditu ziren. Eta batzarrean adostutakoa egin zutenak berriz, negu ederra pasatu zuten. Eta gogoratu ikasi duguna, elkartasunean dagoela indarra.